Niretzako hirila esatean beti da Bilbo da hirila. Eta, esango nuke, hemen jauzi nintzen arbolatik ez. Ni hemen oso pobrea nintzen. Ni lan bat banun, ekonomilari bezala, utzi nun, eta oso pobrea nintzen. Oso pobrea. Ezin izan oso etxe pobre batean, hor bastar batean. Baina aldi berean oso pozik neon, ze egiten nuen hain nuena, idatzi eta Obakoak da mundu bat politikarik eta psikologiarik gabea. Eta gero mundu horretan sartu zen, bai politika eta bai psikologia, eta nola bai da, mundu baten aldaketa, baten zuziketa, bestearen jaiotza esango nuke. Oain gehien aurrengo liburuan azalduko da, gehien asko aterako dan gaia izango nuke heriotz ondorengo irudia. Liburu horretarako egin dut nire amaren hiletaren kontaera, da nire helburu zuzena da nire amari buruzko irudi on bat uztea.